egingo dugu, nonbait gauzak ez dira. Entzautazioan bezala ez dira. Arratsaldeon, udaberriko arratsalde eder honetan. Arratsaldeon berriro ere, garra matraka ematen digana, ez da kasu pazientzia. Ez da kasu merito makana. Turismoaren zatailerak kargarria den Zumaia ondatiar honetan, egurati honekin, hemen alegin hau egin, hona etortzeko, eta benetan ezer baino lehen, eskerrik asko guztioi etortzeagatik, eta egin duzuen aleginagatik. Eta gaur alez, pentsatu dira, ondo iruditzen baldin bazaik ondo eta bestela entzikak inporta, lema nik hartuko dudala zer. Badaukak lanioetan eta idea abstraktoetan eta zehaztasunera gerturatu gabe ibiltzeko arriskua, eta gaur, gure artean gaudela, gauza konkretoetaz, proiektu zehatzetaz, benetako kontuetaz hitz egin behar diago. Beraz, alez, bi hitzetan, hondakinak. Zore, nahiko disiplina eta nahiko zea ekin eta gaur, bai. Bueno, arrazoia dena ere, batzutan erekin sokamotxa premiskua izaten da. Dara, hondakinak. Laburitze egin da, eta atzo eztabaidan komentatzen gendunaren arira. Guretzako, eta importantiena, helburuak dira, portzentaiak lortzia. Portzentaiak eta horrekin lotuta dauna, herriaren implikazioa eta herriaren adostasuna bestela ez da hori lortzea. Gure apustua garbila da, hori eskatzen zidan Euskal Eskubiko ordezkariak, gure apustuak garbila da. Akordioa dago, eta akordio horren arian agostu zen sistema izango da, guk proposatzen duguna. Sistema hori espalitz, kasualidadez, erabilgarria izango, guk ez dugu ala uste, baina espalitz izango, akordioaren espirituari eustia izango litzateke, edo da, gure asmoa, eta akordioaren espiritu horren barruan, beste sistema bat adostu beharko genduke. Hor ez dago inolako inposaketarik, hor dago herriaren parte hartzearen alde jokatzeko asmoa. Hemen inposaketa, egotezkeotan, eta badago, izango da, errauskario. Hori bai aurre ikusi daitekela, inposaketa garbila izango da. Inposaketa izango da, eta dago, AHT-an. Nun daude herri konsultak? Nun daude herri konsultak errauskario erabakitzeakoan, AHT-a erabakitzeakoan, frackinga erabakitzeakoan, nun daude? Hor, biharko diateke baita ere. Hemen, herri konsultak egin dituna, segitu izan da, eta horrekin segitzeko asmoa, horren gara guztietan. Baina, bueno, gaia aldatzia komunidade egitzezak eta guazen eskuntza dut zegoen izaten, ez da? Bai, eta gainera badugu, hemen azken orduan eman dezakegun berri bat, ni ez nahi zinor profesional bati zer nabarmendu behar duen esateko, baina begira gustatuko litzaiguke biak lerrogikoa hau izatea. Bai izatzeko moduan geha eta konfirmatzeko moduan geha, jada oikiko eskolari dagozkion izapideak, tramiteak osatu direla eta bukatu direla. Udalari dagozkion aldekoak behintzat, eta honekin bukatuta daudenez, burokrazia behin bideratuta, Eusko Jaurlaritzak 3.000 metro karratu hortxe izango ditu jada, oikian prest, berak jada erabakitzen duenean, eskola, oikiako eskola eraikitzen hasteko. Eta hala egiten baldin badu, esandako epeetan gainera gauzatzeko modua izango da. Ez dugu uste inolako eragozpenik izango denik, agindu zen bezala, epe horiek betetzeko. Baina gaia gotera dugunez, oiki aipatu dugunez, Zumaiak baditu auzoak, eta alez horretan ere, auzoen inguruan ere, zerbait izango diago gure proiektuen artean, ez da? Bai, ez dugu beharraina hastia izan, gauza guztietaz hitz egiteko. Atzoko eztabaida ere, han gauza asko gelditu ziren alde batea,
Eta nik uste hau dela momentua, gauza horietaz ere hitzeiteko, auzoei buruz. Auzoak, Zumaian, indartsuak dira, personalidade propioa dute, eta hala izaten segitzia nahi dugu. Beraz, proposamen politia izan daitekena eta berria, auzo batzarrak antolatzia, izango litzateke gure proposamena, auzo batzar horiek ordezkariak izendatzia, eta ordezkari horiek izatia interlokutoretza zuzenagoa udalarekin, beren arazoak hurbiletik pairatzen ditunak ezagutzen ditu onduen, eta askotan ere soluzioak hurbiletik etortzen dira soluzioek aproposenak. Beraz, hori izango litzateke beste proposamenetako bat. Eta proposamenetan nahi gehala, gizarte zerbitzu buruz. Nek zerbait dituzte erantztu esateko ez. Bueno, egia da, eta atzo garbi utzi guan gure jardueren artean gizarte zerbitzuek zer nolako indarra izango duten eta gure lanean zutabe nagusi izango direla, gizarte zerbitzuak eta bai eskargu hartu behar dira, ez zuen esan murrizketarik ez dela izango, eta hori azpimarratzeko gaia da. Are gehiago, premien arabera, hor indartu egingo ditugu gizarte zerbitzuak. Hala ere, bada ere atzo entzundakoetatik kezkatzen gaituen zerbait. Han hitz egin zen, kudeaketa zorrotzagoa, eufemismo bat. Eufemismo bat izan daiteke, zer esan nahi da horrekin. Murrizketak horren atzean, izkutuan, egon daitezke, ez? Kezka hori irikitzen da, ez? Eta gainea kezka baino zerbait, zertxo bekia. Baina, bueno, gai horretan ere ez dugu gehiagi sakonduko. Eta baitugu bai, beste gure proiektuetan badira ere, aipatzeko beste kontu batzuk. Hain zuzen, lan asko egin dugu programa osatzen, jende asko implikatu da, talde asko egon dira ordu askotan elkarlanean eta eztabaidatzen. Eta gure proiektu politia bintzat, esan daitekena eta aipatu gabe ezin utzi. Hor, zabaltzen egian bideoetan ikusiko zenuten, jendeak gure programa irakurri baldin badu ikusiko zuen, baina nik aipatu nahi. Ambulatorio zarrian, turismo bulegoa ezartzia, izan diteke oso politia. Erekin eskuratzen deunean eta aspalditik udal gobernua hortan ari da eta zortza ondiak egiten. Beko solairuan turismo bulegoa jartzea izango litzateke gure asmoetako bat, eta goiko solairuan Zumaiko Industria Ondararen Interpretazio Museoa jartzea. Hori ala egin ezkeo, ondoria izango litzateke. Bai, eta hitza hartzen diat, ze turismo bulegoa horra eraman ezkero, turismo bulegoko lokal horiek libre geldituko zaizkigu. Zertarako erabili? Adibidez, euskararen etxea bertan eraiki edo osatzeko. Eta horrek zertarako bide emango liguke? Herrian, euskararen alde, euskaralgintzan dabiltzan herri eragile asko, talde asko, bertan elkartzeko. Eta horrek eraberean zer elkarriko luke, guk einbestetan aldarrikatzen dugun hori, ez? Elkarlana, guztien arteko elkarlana, eta hori indartuko genuke. Baina, esan dugu, ez, Ales? Egiten duen eguraldiarekin eta hemen gerturatutako guztiak egiten ari diren aleginarekin, hain hizkuntza zailak gu hitz egiten, hauek alegin egiten gu ulertzeko, atzo Euskal Eskubiko hautagaia hori aipatu zuen, baina ez ditugu gureak ere aspertuko, eta Ales mesedez bukatuzak, emantzak azkeneko txapa, eta joan gaitezen jaigiroan, gure festa ospatzera, animoak hartzera, datorren igandera. Masakan hau daten, Elki disimulatzen egia, esportzu hori zenbat egin badan guretzako, baina bai benetako esportzu da. Hauteskunde eguna aiatu arte, ez daka horrela jatzeik. Ziaboa ematiak, suposatuko lukeen atzea pausua eragozteko, gehiengo osoa
gehiengo osoa da behar duguna. Gehiengo osoi gabe, ezingo diogu jarraipenik eman proiektu honek. Milaka boto behar ditugu Zumaian, 10.000 boto Gipuzkoan, 100.000 boto Euskal Herrian, eta lortuko ditugu. Gure garaipena izango da berme bakarra, herri honetan, askatasuna, liberte, berdintasuna, egalite, eta elkartasuna, fraternite, benetan ezarriak izan daitezen, gu izango behar bermeak. Eutsi gogor eta aurrera. Gora Euskal Herria! Humiltasuna, ilusioa, talde lana, bozkatu EH Bildu.